Egunkaria, albistari, aldizkari digital, une oro aldatzen den blogune lehioa. Iritzia eztabaida eta mila bisita, zuzeulari gugeulari eta hasi saioa. Zeurekin eta zeurea kazetaritza librea, ora sano askea partaidetza du xedea. Euskera izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu. Sinadura salabardo eztabaida unea, errezeta podcast eta txioriko dena. Buruari bueltaka mundua Euskal Herria, literatur filosofi gaztea saria. Orotarik euskalduna iritzi salda forua, argia eta iluna garenaren ispilua, larrosa eta asuna. Euskera izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu. Orotarik euskalduna iritzi salda forua, argia eta iluna garenaren ispilua, larrosa eta asuna. Euskera izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu, izan zuzeu.